oholtzaren eta zoruaren arteko zentimetroek banatzen zaituzte. Bazoaz, badaukazu zer adierazi, zergatik borrokatu, nondik eta zertarako abestu. Handitu nahi zenuke eztarriko iu kolektiboa. Denek entzutea nahi zenukelako. Batzuk ulertuko zaituztelako. Beste batzuk hobe luketelako ulertuko bazintuzte. Mediokritatea egotzi diezazukete gizon mediokreek. Ez alda kontraesana. Baina erabaki duzu lurra kolpatuz tenpoa markatzen hastea. Haien zoru egonkorra hautsi arte. 1, 2, 1, 2, 3, 4, oholtzako lurrikarak. Bueno, gaur polemika sortzeko gogoarekin gatuzela esan genezake, zirikatzaile bezain gogotsu, mingainak prest, zorroztuta, Irantzu eta Ibai ere hala datoz. Izan ere, asko gustatzen zaigu kontzertuetara joatea eta osteko parranda ere, bai? Zergatik ez? Eta batak badauka bestearekin zer ikusia ez, egitearauak berak baldintzatzen duelako, oholtza gain horrek baldintzatzen duelako ze giro eta ze egoera sortuko diren bertan. Beraz, gaur oholtzako lurrikaraz hitz egingo dugu, gure garaitik eta gure garaian has gaitezen. Ona astelehenak harrapatu aurretik, jakin beharreko 5 albiste. Danborrotzak inoiz baino zenago Donostin. Pasaden igande gauean estanda egin zuen festak Donostin, baita Azpeitin ere. Zuzirearen kolpez ez, danborrotzez baizik. Eta inoiz baino urrutiago entzuten dituzte aurten donostiarrenak parte hartze aldetik sekula aditu gabea baita. Helduen 167 konpainiak, hau da 22.000 pertsona. Israelgo gobernuak Gazarako su-etena berretsi du. 470 eguneko sarrazkian etena egitea onetsi zuen urtarriaren 16an Israelgo gobernuak. Maiatzean Hamasek proposamen honi baiezkoa eman zion, baina Israelen ezezkoak 8 hilabetez luzatu zuen genozidioa. Hitzarmena pasaden igandean Gazan goizeko 8:30 zirenean sartu zen indarrean, eta lehenengo faseak 42 egun iraungo du. Honek ez du esan nahi genozidioa bukatu denik. 14 taldek hartuko dute parte Arabako bertso kuadrilen arteko txapelketan. Datorren hilean abiatuko da 2025ko Arabako bertso kuadrilen arteko txapelketa. 8. aldia izango da aurtengoa, eta 14 taldek hartuko dute parte. Finala apirilaren 5ean izango da Gasteizen. Euskal Herritik AEB-tara begira. Donald Trump pasaden astelehenean itzuli zen etxe zurira. Presidente hautatuak beste pauso bat egin nahi du bere bigarren legegintzaldian. Hainbat neurri ezarriko dituela hitzeman du kanpainan, baina baliteke horiek kolokan egotea alderdi barruko zatiketagatik eta auzitegiak jarri ahal dituen trabangatik. Pasaden urtarrilaren 17an ospatu zen musika errebolta feminista Orioko Etxeluze Gaztetxean. Mefest musika errebolta feminista jaialdia bueltan da, eta ikusi dugun azken ekintza urtarrilaren 17a izan zen Orioko Etxeluze Gaztetxean. Kontzertuetan emakumeek zuten presentzia eskazak elkartu zituen, eta ordutik musikaren arloa feminismotik begiratzen saiatu dira antolatzaileak. Aurten jaialdiaren 6. edizioan ildo beretik jo dute. Oholtza bera, oholtzak eta oholtza azpiak ere osatzen dutenez, kultur kontsumitzailengana eta entzuleengana jo dugu, ea zer iritzi duten galdetzeko. Horretarako Orioko Etxeluze Gaztetxean musika errebolta feministak antolatutako kontzertuetara eta Debagoienako danbakako finalera joan gara. Ea zer dioten. Nik uste azken urte gutxi hauetan gero eta espazio eukitzen nahi diala, baina konparatuta benetan gizonak dakaen espazioekin Euskal Herri mailan adibide bezala hartzeko, bastante ezberdintasun handia dela bai, emakume bai gorputz disidente eta gizonezkoen artean. Eta gu saiatzea behintzat bai espazioa jartzen eta hori bai entzako gune seguruak, eta bai ikusliak, bai parte hartzailea, bai antolatzailea, bai teknikari daunak bai saiatzea beti emakume gorputz disidenteek parte hartzailea izatea eta prioritatea bai emate zaiola, lehen ez dugu behintzat hori. Niretzako hutsa. Gaur egun ez dut, gaur egun edo betidan ikusi da, kartelenetan ez darela emakumeen talde asko, ez? Gaur adibidez danbakan justo dago emakume bat abesten eta taldiak normalean dira dare gizonez osatuta, ez? Ez dakit, guk behintzat saiatzea gertutasun bat eskaintzia, segurtasuna hori azkenengo mahai inguru batean onginean lantzen beste
kolektibo batzukin, eta hori, ez dakit gertutasuna protokoloa, baina bai protokolotik kanpo beste inkomodidadeo, beste eraso mota diferente ezberdin aurkitu ditzazkeu, eta saiatzega horien ardura bat hartzen, bai kolektiboki bai parte hartzaile bezala bai ikusle etortzeanak kontziente izatea gune seguruan zuze arduradun bai, eta bai parte hartzaile bezala espazio seguru horiek eskaintzeko beste tokita jutezan momentutan, bai ez antolatzaileen partetik bakarrikan, baizik eta saiatzega transmititzen parte hartzaile danai, ardura bere gain hartzen bai, eta hori transmititzen bintzat. Askatasuna, dantza hitzeko, libre izateko, emakume izateko, ez aski izateko. Gaixo Irantzu eta Ibai. Aupa. Zer moduz gaude? Ongi, esan beharko. Gogotxu, polemika sortzeko. Bai, beti. Beti. Bueno, kalean ikusi dugun bezala, espazioaren izaeraren arabera, deserosotasuna aldez ere alda daiteke. Horregatik, galdetu nahiko nizueke sarrera emateko edo, ea zuek holtza gainean edo holtza azpian, nahi duzuena noiz sentitzen zareten eroso, deseroso? Azteko nik ibili izan naiz txikitatik antzerkia egiten eta orain ere nabil pixka bat bertsotan, orduan holtza gainean egona naiz zonbaitzuetan, eta bai esperientziagatik ikusiala izan dudana da eroso egoteko modu bat holtzan dela, sentitzen nolabaiteko babes bat zure holtzakidengandik eta ere bai publikoaren gandik ez, eta horrelako babesa sortzen dela askotan ezagutzen ditugunean, eta egonen nolabaiteko konplizitate harreman bat holtzakide edo publiko horrekin, eta harreman horiek esperientziatik nik askotan bizi izan ditut dela inguru transfeministetan edo inguru transbaribi boioetan, eta horrelako espazio seguruak sortzeko asko eskertzen dira senyora sariketa bezalako espazioak bertxotan ez, baina bai, finean esateko behar dira espazioak egoteko with our girls and gays. Bueno, ni holtzan gutxi ibili naiz, orduan ikusle moduan hitz egingo dut, eta bai identifikatzen ditu dela nola gizonezko, soilik gizonez osatutako talde batzuk jotzen dutenean, inguruna ez dela erosoa bai emakumentzat, baita genero disidente ontzat, eta horregaitik sortzen dira egunez mistoak edo horrelako jaialdiak hain beharrezkoak direnak. Hori da, guk holtza apurtxo bat ezagutzen dugu, baina hobexeago ezagutzen duenekin gonbidatu dugu gaurkoan, holtzak lurrikaratzen hasteko, beraz, has gaitezen. Bueno, ongi etorri Ekine, zer moduz? Ondo, apurtxo bat urduri, baina ondo. Bueno, jakingo duzun bezala Euskal Herriko eszena musikala hitz egingo dugu eta hor baliatuko dugu emakume eta sexu genero disidenteak duten espazioaz hitz egiteko, jasaten den violentziaz eta apur bat horri tiraka etorkizuneko erronka batzuk edo planteatzeko. Eta lehenik eta behin galdetu nahi nizuke ea ze oztopo topatu dituzun zuk bidean, ze betidanik izan duzu musika presente zure bidean, eta segurazki momentuaren arabera ere oztopoak aldatzen joan dira, bai holtzaratzean edo musika sortzerakoan edo ikasten ari zinenean. Bueno, egia da, ni hasi nintzela musikan txikitatik, baina bai, egia da, hasi nintzenean holtzara egotzen ni bakarrik gitarriaz, hasi nintzela oso modu inuxentian, ez nauen inoiz esperoko atzian zegoen dana, bai, zoze bai, baina atzian dagoen dana, ez. Batetik hasita irakurtzen gaituztelako modu batera, eta, irakurtze horrek ekartzen dago berekin konnotazio bat, eta guri tratatzeko modu bat, hori bai zela ikela oztopo bat, ez? Niri bai irakurri izan duzte askotan neska gazte moduen, eta horrei atreburu jako tontita apurtxo bat papel hori, ez? Eta holtza gainen baino, holtza azpian izan da... holtza gainen bai, baina holtza azpian bai jaso izan dutela, ez? Atribuzio horrek ekartzen da ondana, ez? Eta egia da, beste jente bateko oso ondo hartu naula, eta eskertzen dutela mordat, baina beste jente batentzat ez dela izan hain erosuan horregoti. Bai, eta egoera, aipatutako egoera hauek, eta sufritzen dituzuen egoera hauek ez dira egun batetik bestera eta forma natural batean ematen diren egoera batzuk, eta
naiz eta, ikerketa hau duela 3 urte egin zen, 2022an Eusko Jaurlaritzako Kulturaren Euskal Behatokiak egindako ikerketa batean, esaten dute Euskal Herrian eszenatoki batera igotzen direnen 10 pertsonetatik 2 bakarrik emakumeak direla, hau da, 18%. Eta datu hauek, naiz eta duela 3 urteko ikerketa bat izan, aurten bai ikusi dugu nola jaialdi guztietan edo kartel ezberdinetan nola 100 oso gitze bat emakumez osatutako taldeak diren, ez? Hori da, eta nik uste dut datuak hartzea bezain garrantzitsua dela, datu horien irakurketan zentratzea, ez? Izan ere jotze baldin baditugu gauzatzuk naturaltzat datu horiek ez dira aldatuko eta muina berez hor dago, ez? Gizonez osatutako talde askok esaten dutelako. Segura talde bat sortu garen lagun artean eta kasualitatez gara 10 pertsona eta dena gara gizonak. Baina kontua da ez dela kasualitatea denak gizonak izatea, ez den bezala kasualitatea gizonek esatea zer eta nola egin behar dugun, eta hori musika produzietzearakoan ere suposatzen dut gertatzen dela, gizonek esatea ere ez den bezala kasualitatea, hori zer taldek balio duen, zer pertsonak balio duen musika egiteko eta zeinek ez. Osea, finean daude botere egune batzuk eta uste dut lehiatu behar ditugula naturaltasun horretatik ateratzeko. Baita horren arira, nik uste dut dela zonbait musikari, teknikari eta artista oroar badabiltzala, ez, botere egune hoien lehian eta oroar erresistentzia batean, gehien bat espazio horiek feministatze aldera eta datu horiek aldatzeko eta pixka bat kultur eta musika paisaia aldatzeko erabat. Eta nik ez dut ere beste alde batetik gaur egun gu jartzen garen antolatzen gure herriko bestak edo kartelak eratzerakoan etortzen zaigun burura datozkigun lehenengo taldeak askotan gizonezkoak izaten dira, lehenengo artistak gizonezkoak izaten dira, eta hor ere guk daukagula ardura bat behar duguna hartu. Zuri ekine, gertatu zen zaizu noizbait egotea holtzan eta karteleko emakume edo bakarra zu izatea, edo bestela ere holtza azpian dagoen publikoa gehien bat gizonezkoa izatea? Egia da, nik ez dutela holtza gainean, ez dutela espazio larri konpartiro gizonekin. Tokau jatenean konpartirutik izan da, teloneria izan azlako, eta 2 aldiz asko jota izan da. Bestela izan da bakarrik edo ni bezala beste neska gazte batzukin. Holan hasi zienak edo holan irakurri jakunak, ez? Estilo aldetik eta holan, lotu izan dituztenak kontzertuak emoteko, ez? Gero bai egia da ikertzen dela, noiz hazen gizonekin, eta noiz ez. Ze holtzan bueno, baina holtza atzian dauen dana, ez? Kamerunak eta hor dana, hor bai igertzen da, ez? Nire bai igertau jat kontzertua eta helduni lehenengo taldea baino, edo bakarlaria baino berandu hau gizonezkoa eta heldu eta hartuta kamerino dana. Esatia, eta nire zaldikoan hon dau. Ez balen azela telonera, baina, behar naz pertsona batez. Zakitzune behar dut espazioa izteko nire txamarra eta nire gitarran funda. Bakarrik hori, baina horretarako isa espazioa bez, ez? Eta horrek bai izaten dago asko. Gero bai gertau jat, beste kasu batzutan, ez da gizonezkoak izan ez dienean, eta zelan zaz, elkarrizketa bat aztia, zelan hasi zinen, zelan zure herrian, zelan izagitako, zelan ez dakiz ez. Igertzen da, danok bizi izan dugula gizonezkoekin esperientzia nahiko antzekoak. Eta horrek bai itxen dagoela askotan, gure artean gazenean bai egotia, bentsat ez, gure artean elkar babestu nahi bat, elkar zaintzeko nahia. Eta bide horretatik ze espazioetan gustatuko litzaizuke holtzaratzea, ze espazio ze zaguarri izan marko lituzke horrelako espazio batek erosoa izan dadin? Egia da, niri edozein, espazioak guk itxen ditugu espazio seguruak izatea. Orduan, nire bai gustoko jaten beti, datozenean ere kontzertu bat ikusten, espaldi ez ditzu da lemoten, baina bai, datozenean ikusten, etortzea ikusten eta entzuten, ez? Niri igual jat, ez du nahi etortzea por kompromiso, nik ulertzen dut, ez duzula nahi entzun, eta jazta. Nik bai eskertze dut asko etortzea, eta etortzea entzutera eta horregotera lasai, ez? Nik uste dut lasaitasuna badala
beste holan alderdi bat itxen duela espazio behi izatea segurua, ez? Izatea zaratatxu ez dakiz, bakarlarion kasuan behintzate, ez dakit. Gero, baina hori, gero ni bai, igerri diotela, ni egona zinen holtza azpian, ikusten ni kontzertuak, bai izan taldienak edo bakarlarienak, bai igertzen dela, noiz da zen gizonak, noiz ez, eta noiz gutxi hau. Eta nire kontzertuetan be bai. Asko ez diela egon be bai, sorpresa, baina, egon dienian bai igertzen da batzutan ez. Bakarrik, nire kontzertuetan ez, baina bai, ni fan izanen, ni ikusten fan izana zen kontzertutan, eta batez be, debagoiena inguruan nire holan gehien horri ikusi ditudan ez. Espazio hartzeko moduak, asko dauko esateko. Eta argi dago, espazio seguruak beharrezkoak direla, bai holtza gainean baita kanpoan ere, eta gizonezkoak bakarrik osatutako taldeak, bai jaialdiak, kartelak, nahiko nizun galdetuekine nola ikusten duzun egoera hori, eta gainera zu arrasatekoa izan da, eta inguruan hainbat talde egonda bakarrik gizonezko osatuta, eta hainbat jaialdi egonda arrasate inguruan, zelan ikusten duzu egoera? Bakarrik ikusten bide kartelak zelako edien nire iritzia jakitzeko zaina. Egia da, nik musika hori asko maitxet eta nik asko entzuten dut, baina horrek ez dago esan nahi, gizonezkoa diela. Lehenengo lerruen da zenak, bai, holtza gainean, bai, azpian, bai, atzian, bai, antolatzen, lekua danetan, pasada bat, baina, zelan ikuste duten, begia izan, matuzta, pena apurtxo bat bai. Bai, zera, daumordua potentzial, baina, pertsonatzuk ez da bien ez izten lekoa beste batzuentzat, kostatzen dago beti lehenengo pausu hori ematea igotzeko holtzara. Jakinda, hor dauen dana. Zeting lau dauen, hor montauta, pertsona batzuk horregoteko. Askotan ematen dau bertigo puntu bat horre igotzea. Eta igual ez da pena, izan alda batera pena, kriston amorruak eta kriston impotentzia batera. Bai, ni pertsonalki pixka gehiago gustuko naiz ez didalako gero eragingo honek, baina ni gizonezko askoz osatutako batez ere askoz osatutako talden desente kontra nago. Apur bat lehen esan dudanaren harira horrekin lotuko dut, ze jaio espazio horien erdigunea askotan da kontzertua bera, horrek egiten du masa sozial batzuk mugitzea kontzertu horretara eta hegemonia sostengatzeko balio dutela uste dut. Orduan, holtza gainak izaera hori duenean, hegemonia sostengatzen gabiltza, eta uste dut espazio esmisto gehiago behar ditugula aldi berean, gizone gabeko espazioak direlako, gu bezalako sujetuentzat espazio seguruak eta borrokarako tresnare izan daitezkelako, badirelako gozagarriak, badirelako autodefentsa feministarako tresna, esan bezala, eta espazio esmiste horiek, lehendik aipatu ditudan boteregune horiek lehiatzeko eta antolatuta gaudela adirazteko ere balio dezaketelako nire ustez. Bai, eta guztizadoz esan duzunarekin, uste dut orain garaipen feminista guzti hauen gainetik, egindako garaipen feminista guzti hauen gainetik, dela momentua helburu berriak ezartzeko, eta igual ja ez dela esan behar gu ere hemen gaude, baizik eta ez gaude adoz zuek sortutako gizonek sortutako inguru hauekin, ez gaude adoz egindako guztiarekin, eta birmonlatzera gatoz hau guztia, honen aurrean erresistentzia egitera gatoz, eta hau guztia guk antolatuko dugu, gure moduetan antolatuko dugu ez, eta uste dut hau guztia ez dela bakarrik holtza gainera trasladatzen, baizik eta holtzaren beste zati batzu edara ez. Eta nik orain eren ekarri beste meloi bat dela pixka bat show jaialdi hauena hain ohikoak direna mundu bainan eta pixkanaka ere Euskal Herrian agertzen ari zaizkigunak. Zer dira, hauek badira makrokontzertu antzeko batzuk jartzen dituztenak euren sarerak salgai 6 hilabete edo urte bat, urte terdiko aurrerapenarekin eta bukatzen dira 10 minututan. Hor zer eskaintzen da azkenan gehien bat? Eskaintzen da kontzertua bera baino gehiago, show bat, eta ere masa sozial batekiko atxikimendu bat, ez? Orduan gu kontsumitzaile bezala, horren aurrean beti ere berriz takata. Orduan galdetu nahiko nizuke orain, ertzetako artista eta musikarien dako ze suposatzen du, zer nola eragiten du logika, merkatuaren logika kapitalista horrek? Inoiz ez dut bilatu horregotia eta ez dut nahi, eta hortik deitzen ez baduztia eta nabiela oso ondo betetzen nigurotena, ez?
ez nahi hor egotia badakitelako zer dagoen atzian. Eta, ez dakit, egia esan, uste gabitzela be, musika eta hori dana eroten estremo batzutara, eta lortzen asko merkatuakin. Eta hori ez da, niretzat. Ez da, nire iritzia, ez? Eta eta horren atzien bebaize dauen, ez? Festivalak egotia gure dago esan bebai musika talde asko natzetik da zela beste promotora batzuk, bilatzen da biela gauza jakin batzuk. Dara festivalen iguala dirua, askotan. Ez? Orduan, horbe, ustot, behar dugula hausnarketat pentsatzeko, benetan, hau da gure duguna musikakin lortu. Ez, esan gauzat eta gero atzian dagoena da merkatu kapitalistan, gazela hor betian. Baina hori da iguala, Instagramakin, da gauza bat, ez dala gauza islatu bat, musika bebai badauze harkatuta beste gauza askongatik. Eta hori, ez gorrez egotian, ertzetako artistak ez egotian hor, bai ekartzen dau, zure kabuz itxia gauza danak, eta horrek aldi bainan alduntzen dutzu mordoaz, eta jo, nik notau, nire lagunekin. Ez uste jarri atzetik dirua hau nik itxeko. Orduan, dau matotzu holan buztasun bat eta kristona adrenalina bebai, ez? Como, hau aldotin nire lagunekin eta gure kauz. Ez dut behar egotean eratzetik norbait diruakin eta norbait niri jartzen non baitxen. Bai, hori da nire. Ados, uste dut gai asko ikutu ditugula, bai ditugun oztopoak, bai etorkizunean sor ditzakegun espazioien nolakotasuna, dagoen musika merkatua edo diezaiokeguna, ez dakit zerbait gehiago gehitu nahi zenuken? Bai guztoko gaten esatia, eta berriro azpimarratzea espazioak guk itxen ditugula, ez diela. Eta guk, bai mengazenok, bai kontzertu bat ikusten gazenian, hor gazen danok, ez? Ustot, bai berriro bez, gaitz esaten hau mordoa denbora, baina berriro esan beharko, uste maten da, uste bela ulertu, ze jarrera auki behar dien, ez? Eta zelan, ez, bat ez be espazio hartzeko modua, ez, poguak, bale, poguak daz guai, danoi guzteta jaku, baina nire gustatzen edo zelan poguak, edo nire guzteta jat egotia igual helengo filak, baina igualen hau, ez, zelako lehengo filan batzuk, nik ez dut nahi, honin onduen egon, ez? Osea, baizaretu garela gehiago gure artean, ez? Adibidez, bazidie hainbat festival, ez? Eta hainbat, adibidez, senyora sariketak, mesfest, eta honedanak, eta uste diela kriston aukera, eta ematen dauela, osea, bentsadak itzul lekuak jentia doiela bebai zozegatik, ez? Zinezten duzun berdin horrengatik. Eta bueno, gizonei, holan ez bat, berriro pentsatzeko, zelan hartzen duen espazioak, zer esaten duen haien musikan, holtzan zelan dazen, horrek asko itxen dauela, gero espazio bera be segurua edo ez izateko. Bai, eta gero bai, holtza gainean dauzen gizonak eta taldeak egiten dutena, gero ikusleek reproduzitzen dutena dela, osea, quiero decir, zure jarrera da kriston gizonkeri, osea, gizona izatea, ez dakizela oihukatzea, kamiseta barik egotea, gero ez gaitu harritu behar ikusleek egotea, kamiseta barik, lehenengo lerroan oihukatzen, ukaria holan, diciendo burradas, eta izaten jarrera batzuk eskegia da, porque eske ematen du, osea, beti da como, bai, jarrera, no seke, baina eske reproduzitzen dute, holtza gainean dagoen jendearen jarrera berdina, orduan. Osea, zuk daukazu, kriston boterea, holtza gainera igotzen zarenean, orduan, izan konstiente, egiten duzunarekin, izan konstiente, daukasun jarrerarekin, eta orduan, jendeak, dauka, zaitu referente moduan, orduan, izan bargara konstientagoak, zer nolako referenteak izan nahi garen, edo... Hori da, eta nik uste dut horren arira, esan duzula Mefest eta senyora sariketa eta horrela, eta badukatela ja oinarri bat eraikita eta hori behar dela sozializatu, ze adibidez musika revolta feministan kontzertuetara sartzen zarenean, ematen dizute esku horri bat jartzen dituena baldintza batzuk bertan egon alizateko, senyora sariketan ere nahita epaile irizpideen inguruan hitz egin da eta zer nolako espazioa sortu nahi den, eta lehiaketara bideratu beharrean bideratu diren elkarrizketak eta sozializazioa hortara bideratua, eta nik uste dut hortik badaukagula zer ikasia eta beste espazio batzuetan aplikatzeko beharra. Guri gertu geratzen zaizkigun espazio batzuetan. Ez dakit, ni horrekin geratzen naiz, eta eskerrik asko ekin galdera guztiei erantzuteagatik, eta hori beste bat arte. Eskerrik asko zuei, plazer bat.
Bueno, laugarren atala ere amaitu da, ez dakit zer etorri zaizuen burura, ze hausnartu zuen guzti honekin? Bai, nik aipatu nahiko nuke honen gai honen izeberjaren punta hori izan dela Alex Arduik igandean, irailean esan zuen esan zituen burrada horiek ez, emakumeak koboltzaren gainean duten paperaren inguruan, eta uste dut Euskal Herria mailan bai izan genuela como gaitasuna ez, honeri erantzuteko, bai emakume guztiak saretzeko eta honen inguruan eztabaidatzeko, hitz egiteko eta Alex Arduri erantzun bat emateko, naiz eta egun berdinean sold out egin ez bi kontzertotan, baina bueno, eta uste dut Euskal Herria mailan erantzuna egon zela, Euskal Herria mailan mundu guztiak zekielako Alex Ardi beti izan dela polla vieja bat, eta baina uste dut honen arira Aner Peritzek egin zuela artikulu bat, non hitz egiten zuen, bai Alex Ardiren inguruan, baina baita esaten, zuk lehen esan duzun moduan, 15 pertsonetako gizon talde bat ez dela naturala, kuadrillak gizonez osatutako kuadriak ez direla naturalak, eta horratzean dagoela deserosotasun bat, horratzean dagoela zergaitik bat, eta orduan artikulu honen arira eztabaida asko eman ziren eta jende asko gizon asko interpelatuak sentitzen direnean, hor ja ez daukate ainargi Norekin doazen, ez? Hori da, ze bandotan dauden, ez daukate oso argi zer diskutso daukaten, orduan, ni ustez hor dago, ez? Hor dago arazo honen oinarria, ez? Eta uste dut, ez badugu gure barnera begiratzen, eta ez badugu autokritikarik egiten, ez zela inora. Ginen aipatu, lehen hitz egiten egon gara eta deskubritu dugun fenomeno bat, ez? Hitz egin dugu gizon taldez eta ematen den fenomeno bat da, de repente ematen du ikastolan hiztegia eta hitzak ikasi ziren egunean egon zela gizonen pira kolektibo bat eta geratu direla 3-4 bat hitzekin, bertzaletasuna, duintasuna, ukabila eta pues hori da. Azkenean hori emateko nolabaiteko soluzio bat ekarri dien hiztegi bat, eta ikusten bazarete beharretan, idatzi klakera, guk emango dizuegu inonok arazorik gabe, eta bestera bilatu elbuiar interneten, eta erraz aurkitzen da. Bueno, uste dut honekin itxiko dugula gaurko. Ez, nik daukat beste gauza bat. Mesedez, emakumea bazara eta txaloa jotzen badakizu, mesedez, idatzi klakera eta guk egingo dugu kontaktua, bale? Bueno, orain bai, uste dut nahiko guzti garela gai honetan, eta hori eskerrik asko berriz ere hemen egoteagatik gurekin, Ibai eta Irantzu, eskerrik asko Hamaika Telebistari platoa eskaintzeagatik, eta entzulezu jarri ditu kamaraz bestalde gu entzuten, eta gurekin batera hausnartzen. Ondo izan. Bueno, eta norbait minduta sentitu izan bada, hori, barkatu, eta arpidetu klakera, eta, hori. Venga, hala.